hori hasi zen aurreneko sintomak ondela 20 urte. Goizutak pinudi asko zuen insignisena, eta hasi zien gorritzen, azkeneko punteko 2-3 metro, gero analizatu zien, y que eran posible cuadrilla de hongos, fusarium deitzen zaio. Pinudi gazte guzik zituenak 15 urtetik berazkoak, raso hil zituen, gorritu eta hil. Pinudi zarro, ja, 30, 40, 45 urte zituenak, ja den ondela 3 urte kendu ginen azkenekoa, komunala zena Goizutan, ondela 5 lehitzen, eta ingurukoa ja kendu ditu komunalen, eta ja debekatu pinu hau sartzea, eta oinaiga beste espezie batzukin probatzen. Pensatu behar da, batza bezala, letxu jartzea bezala diela. Toki produktiboetan pistatu daude laniteko lehitze baten, bai 10% izanen da. Beste guzie, 4.000 hektarea die hemengo basoa eritze eta gehiena pagoa da.